Zenbat une mozorratuta, ze polita etorri zareten! Ze zarete zuek? Txoferra! Eta nola egiten duzu, erakutsi, arrokolante? Mona mia, zelako txoferra! Primeran! Eta zuek? Ze zarete zuek? Zerbitzaria! Bueno, ze doktore, ze polita! Dantza prestatu duzue? Bale! Baina lehenengoz, egingo dute dantza. Angel, 5 urtekoak, bale? Pretago, musika, pretago edaie. 5 urteko meak oso nagusia egingo digute dantza bat. Haiek dira, badakizu ezer diren? Sardina saltzaileak. Saltzen dituzte sardinak. Ikusi nahi duzue? Nahi baduzu? Ikusi nahi duzue? Bai, venga, Angel ipiniko musika, eta ikusiko dugu. Venga, va. Eta orain, txanda gure gidariarena da, orain ailegatu zaie txanda. Bagoaz bidai bat egitera, bai? Bagoaz bidai etxera? Bai, ezin da, baina bai, egingo dugu. Julen, gutxitik, horixe. Venga ba, a ver, gure autobusa konpontzen da ondo. Ikusiko autobusa daukagun eskolan, Emilitaren autobusa oso polita da. Itu sama txofer. Jule! Nago, anteak, Nelson Edini. Primeran, zelako autobus polita eta haundia. Eta luzea, bai horixe. Gure gidariak daude prest? Ba, zaudete prest? Bale, ba, entzuko dugu zuen kanta. Ikusiko dugu ze ondo egiten duzuen. Aurrera! Ibakiez volantean dia, eskuartean Zieia gura du lehiotik egin dagoa Atea zabaldu eta nigo
igotzen garenean Finalioa zer metafosikoa zidean Ezkerrera kurba eta eskuinera Zerra pasagunean balaztada Azelera gailua zapaldu eta aurrera Kontuzuloz betea da bidea eskuartean Eztiei aurra du leiotik egindakoan Atea zabaldu eta igotzen garenean Finalioa zer metafosikoa zidean Ezkerrera kurba eta kurba eskuinera Zerra pasagunean balaztada Azelera gailua zapaldu eta aurrera Kontuzuloz betea da bidea Autobusaren gidaria ondo egin dut, ezta? Bai, eta llegatu gara inolako arazorik gabe. Hala, eta egon gara ondo eta mehatxatu barik autobusean, bai? Bueno, orain, txanda da, zerbitzailearena, begira ze doktore etorri diren. Opa, ba, aurrera! Bye.
Mortadela. No que sabe un chocolate. Croqueta. ¡Oh no! ¡Chocolate! ¡Chocolate de Baina, plazera joateko igual, egiten dugu horrela ordenean, bosuteko lehenengoak, eta gu gero. Agur sardina saltzaileak! Agur sardina saltzaileak!
autobusa, berria, polita, garbia, bidaia egingo duzue? Bada, aurrera! Eskuartean, iztiei aburra leiotik egindakoan, atea zabaldu eta igotzen garenean, ezina joa zen eta kozikoa zilean, ezkerrera kurba eta kurba eskuinera, zerra basagunean balaztada, azelera gailua zapaldu eta aurrera, konduzutoz betea da bidea, eskuartean, iztiei aburra leiotik egindakoan, atea zabaldu eta igotzen garenean, ezina joa zen eta kozikoa zilean, ezkerrera kurba eta kurba eskuinera, zerra basagunean balaztada, azelera gailua zapaldu eta aurrera, konduzuloz betea da bidea, gure garbitzailea prest gaude, erraz eta guzti daukate. Ondo garbitu etxea, ondo garbitu kaleak, ondo garbitu eskola, Aber, egiten duzu, erratzarekin, pipi, adagazten duzun. Gole ba. Prest zaudete? Ipitzen dugu musika, dereño. Bai, bera. Sing
Sí,